martxoaren 26ko manifestazioa. Eskubide guztiak guztiontzat. Ideologia guztietako jendeak errepikatzen du esaldi hori azkenaldia. Hala ere, ez daukagu bat ere argi nortaz ari diren. Izan ere, garbi dago ez direla hitz egiten ari pobrezia arriskuan dagoen sektoreaz. Ezta pensionistez ere. Pensionisten 152.000 euro baino gutxiago jasatzen dute. Eta horietako gehienak emakume alargunak dira. Duela 3 hilabete kalera irten ginen 0,25 kaka bat dela oihukatzera. Benetako kaka egungo pentsioak direla ahaztuta. Gure ustez aukera dago aberastasuna modu justuagoan banatzeko. Dirua egon badago. Eta horregatik 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzen dugu. Era berean, 1.200 euroko lanbideen arteko gutxieneko lantsaria eskatzen dugu. Gai horri dagokionez badira ados ez daudenak. Kotizatu ez duenak ez baitu lantsari hori jasotzeko eskubiderik izango. Hura onartuz gero, eskubide hori ukatuko zaie eurok bizitza familiari eskaini dioten guztiei. Hala nola amei, azpei, arrebei, izebei. Izan ere lan egin ez zutenei ez dagokio hori jasotzea. Ez da bikotekidearen pentsioa 152 ere. Beharrezkoa da gaia guztion artea eztabaidatzea. Baina elkarri tranparik egin gabe. Gure eskaerak oraingo politikariei aurkeztu behar dizkiegu. Baita horiek gauzatzeko irtenbide teknikoak ere. Aztertu beharreko beste gai bat da kutxa bakarra. Eta hari lotutako itxulapiko bakarra. Solidarioak ez izatea leporatzen digute. Pentsio sistema propio aldarrikatzen dugulako. Konparatu ditzagun une baten itxulapikoa eta fondo erreserbatua. Esan aldaiteke PSOE, PP, Komisiones, UGT, COE eta PYME solidarioak izan zirela lan erreforma eta pentsioen erreforma 2010an sinatu zutenean. Kontuan hartu behar dugu PPek 2013ean gehiengo absolutua lortu zuen. Azeleragailua zapaldu zuela harrezkero eta hemen ez zela inor mugitu, esate bat da. Horregatik gauden bezala. Beraz, bi erreformak bertan behera usteko eskatzen dugu. Gure ilusioak ez dira sartzen zuen hautestontzietan. Martxoaren 8an emandako bultzada aprobetxatu behar dugu. Bertan emakume pensionistak parte hartu zuten. Emakumeak dira egoera tamalgarri hau gehien sufritzen dutenak, edo sufritzen dugunak. Eta gizonok beraien alde egin behar dute. Hau ez da adinekoen arazo bat, gure gizartearen arazo handienetako bat baitzi. Nola nahi ere pentsionistok bi sesutako gazteekin harremanetan jarri eta laguntzeko eskatu diegu. Hala ere ez digu erantzunik jaso. Horrek gogo gabetu egin gaitu. Nola nahi ere pensionistek aurrera jarraituko dugu. Errebindikazio olatu handi hau tsunami bilakatu arte. Guk eskatzen dugu gobernuak aberastasuna modu justuagoan banatu dezaten. Eta banaketa horretan pertsonak kontuan hart ditzaten. Izan ere, pensionistek ez dugu eskatu nahi foru gobernua edo estatuko gobernua aldatzea. Aldiz, sistema aldatzea aldarrikatzen dugu. Egungo sistemak gure bizitzako arlo guztietin deusestatzen baikaitu. Pepe Mujikak dioen bezala zoriontsu izateko jaio ginen. Borrokatu gaitetzen hori lortzeko. Gora jubilatuen borroka!